Datil krema jogur vegetalarekin. Eta honen zertako balioko luke, datil krema honek? Zertarako, erabilera asko ditu. Lehenengo eta behin, dozin ogitan edo ola igurtzitzeko krema bat balitz, kakao krema bat balitz bezala. Koiarak bakarrik? Baita ere, ozpino olioari botatzeko ensalada bat igeitzeko, adibidez, txerriki bat igurtzitzeko, ola labenda honen, eta bar. Baina, egie da bestalde datien kasun, olako healthy edo vegano elikaduran, oinarrizko bat eta ezinbesteko bat bihurtu dela. Bai. Eta, kirola iten duzuna, eta mendian ibiltzen dienentzako, hau bezalako gasolina, gutxi, eramateko erraza, ez da, badode gauzatzuk esateote ez, lehen banana grabilitu, eta bananak egia da, bizikletan da, mendiara jenteako itura dauka, baina banana bat, segun seguraldi haukan, da zenbat ordu ibili barzaren, geratzen zaizu, geratzen da moduan. Datillak ez, datillak beti ondo hongo die, eta hauek dira, nik, txorien egin bat aldizen ditu olako barratxo energetikoak eta hoien oinarria eta olako krema eta oinarria, datillak izaten dira, azukreak, Azken finen, azukrea ordezkatzeko oso fruitu interesgarri da, bere azukre edukiera edo, kasu honetan 170 delako. Beitu, eta hori aipatuta, jogur hauek, vegetal hauek, ez da makitea azukrerik. Beraz, berak emango diogu, krema honek emango diogu, nahi duen gozo puntu hori. Hemen dauzkadu datillak ez zur gabe dagoeneko, eta indituguna, beratzen jarriko ditugu ur berotan, ura irekiten jarri dut, 21 minutu. Behin, hori indagero, zer lortzen dugu? Gure datillak hidratatuak izatea, hemen listo dauzkagu, eta hori bai, ura etzazu egota. Ura gorde indugu, eta ura erabiliko dugu gero, gu hemen jungoa datillak birrintzen, edari vegetala ere botako diogu, lehen bezala, 150 mililitro gutxi gora bera, eta gu nahi diogun loitasuna emateko, ura erabiliko dugu, hemen daukaguna. Azkenean hone dauka datillen zapore guztia. Vainilla estraktua ere koiadakatxoa botako diogu. Eta gatz pixka bat. Eta hau ondetortzen da, gortetzen duzuelako pototxo baten, eta jaionez, jogurrako lan gozatzeko, ero olako osakiteko, oso interesgarria da. Pixka gehiago. Harrapatu dio? Oin bai, oin harrapatu du. Txak. Eta hau, nik saltzen dituzte jogur batzuk, ez? Azpian marmeladadekin eta gero jogurra eta, intxaurrak, gero hau gainetik botako diogu. Hau, etxean eitea bauko, gu datillak erabilitugu moduan, beste edozein frutarekin ero, eitea etxean erraza da, eta beti izaten duguna. Guk egin dago etxean beti izango da osasuntxoa erostea baino saltzen dituzten horitakoak, ez? Hori egie da, baina, gosaltzeko ere bai adibidez, aukera polite da, nahasketa hau gehi olako zerealtxo batzuk, eta, Hauztako. Erdian? Bai. Eta holan, koiadaka. Edo gitarten, gaztapuske batekin. Datilla gaztakin honak, hori ez du jarri eta hautzen gaztakin eta ode. Bai, probatu oso. Badao, zeintzan, txorien egin duen. Rezeta bat, ziela datillak ireki eta barruan gaztakremarekin, noski? Egia. Gaztakrema eta gero intxaurrak txikituta ero, datillak ireki eta holan mokadutxoa ziren, Tak, holan jatekoak oso honak. Bitu, itxe, joa. Zenbat oroitzapen, Igor. Hau nastu inbarko da, ero, holan pixkat. Eta hau ze da, healthy, healthy, nola da?